Bueno, esan duzuen bezala, nahiko historial luzea daukate auzotarrek Zaraten aurreko kejei dagokienez, gutxi gora bera 10 urte daramatzazue trenak sortarazten dituzten zaratak eta vibrazioez kejatzen, eta, bueno, betidanik eskatu duzue trena lurperatzea edo estaltzea, ezta? Zaratak zuen etxeen paretik ekentzeko, logikoa den bezala, atxeden hartu alizateko, ezta? Baina nik uste zuen kezkak haunditu egin zirela pasaden urtean, uztailean, 2021 bateko uztailean, ikusi zen dutenean, ETS-ek jendaurrean jartzen zuela 10ko merkantzia saihesbide berriaren azterlan informatiboa, ezta? Bazegoen ja azterlan informatibo bat antzeko zerbait egiteko, aspaldikoa, 2012koa, okerez banago, baina egia esan, azterlan berritu honek erakusten du, benetako nahia dagoela proiektuarekin aurrera jotzeko, eta esen bakarrik azterlan informatiboa aprobatu, ja martxoan esleitu egin da eraikuntza proiektua, ezta? Eta eraikuntza proiektu horretan kontratua apirilean sinatu zena, garatuko da azterlan informatiboan zetorren bat de soluzioa edo alternatiba. Beraz, oraintxe bertan, Fulcrum ingenieritza taldea egongo da eraikuntza proiektu hori idazten. Eta nik uste horrekin, auzotarrok ere, azten zaretela gehiago mugitzen, eta gainera, esan duzuen bezala gaur, Kontxako bypass berriarekin batera, uste duzue, eta ala ziurtatzen da ez du inorke estaltzen, maiztasunak haunditu egingo direla Euskotrenen zerbitzuen maiztasunak, eta ondorioz, logikoa den bezala, zuei sortarazten zaizkizuen zaratak eta eragozpenak ez dira txikituko, baizik eta kontrakoa. Eta, uste orduz geroztik inoiz baino gehiago mugitu zarete, eta gure ustez txalotzekoa da, nola antolatzen ari zareten. Egon zarete okerez bagaude, zuek ere gaurre konfirmatu duzu, Donostiako udaleko alderdi politiko guztiekin, eta alderdi batek besteekin adostu gabe, sartu zuen mozio bat maiatzean eztabaidatu zena, udal batzan, gure ustez mozio horrek ez zion auzotarron aldarrikapenei mesede handirik egiten, 3 puntu zeuzkan, baina bertan eskatzen zen lurperatze indiskriminatu bat, eta gaur oso argi utzi dezu zuek aldarrikatzen duzuena ez dela lurperatze indiskriminatu bat. Eskatzen zen baita ere laburbilduz Euskotrenen merkantzia trenak kentzea Donostiko trenbidetatik, eta gu ez gatoz horrekin bat, ezta? Eta zuek ez da ere gaur esan duzuenagatik eta posten gara. Udal gobernuak zuzenketa bat egin zuen, aurrera atera zena, gure ustez lausoegia zena, ezen batere definitua, etzen ezer zehazten, zeren hemen horrezaten zena zen alternatiben azterlan bat egingo zela Euskotrenek sortzen zituen zaratak, pizkat horren aurrean alternatibak emateko, ezta? Baina etzen mugatzen ez da leku fizikoa, ezta? Ezen zehazten non egin berzen alternatiben azterlan hori. Gure posizioa aldiz, Bilduren posizioa gure ustez oso argia izan zen, eta da Euskotren bultzatzearen alde gaude, bai bidaiarien eta bai merkantzien garraioari dagokionez, baina hori noski bateratu egin behar da bizilagunek atxedenerako duten eskubidearekin, ezta? Eta zentzu horretan, arazoak dauden puntuetan, soluzioak bilatzen saiatzen gara eta proposatzen. Eta Amaraberriko zati hori arazoak dauzkan puntu hoietako bat da. Amaraberriko kasuan ETS-ek berak onartua du, hemen kontrakoa entzun dugun arren, eta ez agerraldia egin duten auzotarren partetik hain zuzen ere, ETS-ek berak onartua du bere gaueko trenek zati horretan araututa dauden zaratak gainditzen dituztela. Zuek zeuek helarazi diguzuen informazioan, ETS-ek 2021 bateko maiatzean onartzen du idatziz, 2017ko zarata mapetan erakusten diren gaueko merkantzia trenen zaratek, eta aurrela esaten du zehazki zertxo bait gainditzen dutela araudiak mugatutakoa, ezta? Beraz, ikuste
horre arazo bat dagoela, ETS-ek berak onartzen duela, eta zentzu horretan ondo dago denon artean bilatzea arazoaren aurrean soluzio bat egitea. Eta, egunez ere, esaten duzuen bezala, zenbait kasutan, zenbait aipatu da errondoko kurba, zaratak ere gehiegizkoak direla, nik uste nahiko argia dela. Beraz, gure ustez, aprobetxatu beharko litzateke, Amarakoz merkantzien saihesbide berriaren lanak, zeinetan tunel berri bat egingo den, egia da aprobetxatuko dela Aieteko tunel zaharra zatirik handienean, baina egingo da baita ere zati bat berria, 500 bat metrokoa, batzen baldin badira benetako tunela eta tunela izuna edo tunel faltsuan doan luzera, ia 500 metro, eta beraz, uste dugu, aprobetxatu beharko litzatekela obra hori, zonalde horretan trenbidea lurperatzeko. Ze gure ustez oso egokia da auzotarrok eskatzen duzuena. Lurperatze indiskriminatu bat egin ordez, oso ondo berizten dituzue bitarte daudela, ezta? Eta Morlans eta Anoeta artean hor bai eskatzen duzue lurperatzea, errondoko pasealekuaren parean doan tarte horretan, baina, azaldu duzuen bezala, Anoetatik Loiolara arte teknikoki ia ezinezkoa da lurperatzea planteatzea gutxienez mantendu nahi baldin bada adifen trenbidea mugitu gabe eta mantendu nahi bada Loiolako geltoki berria, dagoela gorago kokatuta, hain zuzen ere errepide bat goitik pasatzeko eta gero Urumea ibaia baita ere goitik pasatzeko, uste dugu hor ezin dala planteatu lurperatze bat, eta beraz hor ere guk auzotarrek bezala eskatzen duguna da estaltze soluzioren bat. Hor soluzio tekniko ezberdinak egon daitezke, kajoi batean sartu daiteke, estali, ziekin bateratu, ez dakigu zehazki nola, baina hor beste motatako soluzio tekniko bat planteatu beharko litzatekela gure ustez. Beraz, errondon lurperatu, Zorroagan estali. Hori da gure proposamena, eta hori da udalbatzan maiatzean sartu genuen zuzenketaren funtsa auzokideen eskaerarekin bat etorriz. Eta, orain aipatu da, pasaden ostiralean bertan ja lizitatu dela azterlan bat, alternatiben azterlana, gure ustez eta lehen esaten nuenaren hildotik udalbatzan aurrera atera zen mozioan ez zenez zehazten non egin behar zen alternatiben azterlan hori, ostiralean jakin genuen bakarrik planteatuko dela Morlans eta Anoeta artean. Beraz, azterlan horretatik kanpo geratu da, gutxienez hori lizitazioan ez dago, ala zehaztuta dago, kanpo geldituko litzateke Anoeta eta Loiola arteko soluzioa, eta beraz, zentzu horretan, gure galdera izango zen, ea auzotarrok ase edo pozik zaudeten pasaden ostiralean lizitatu zen alternatiben azterlan horrekin, segure ustez ez nahikoa dela esango genuke.